Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur osteguna da, urriak 24 eta gure gaurko egunerako elkarrizketa bat daukagu programatuta. Superazik taldea etorriko da bere azken lana aurkeztera eta bere kideekin hitz egingo dugu bere azken lanari buruz. Baina egun momentuz eta beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideekin. Gaurko egunean, 1280 urteko urriaren 24ean Chartresen, Frantzian, Chartreseko katedrala inauguratu zen. Arkitektura gotikoaren adibiderik onenetarikoa den katedrala eta UNESCOren gizateriaren ondarea. Eta bestetik eta mende batzuk geroago, 1980ean Txilen Salvador Allende presidente izendatu egin zuten. Munduko demokratikoki aukeratutako lehen presidente marxista izan zen. Goazen orain aste honetako agenda errepasatzera. Bihar izango da mundua hankaz gora jartzeko elkartasun 15aldiko azken eguna. Zabaldik antolatuta, arratsaldeko 7:30 jarduera desberdinak ospatzen ari dira sarrera librearekin. Bestalde, igandera arte, Lesfen kultur jardunaldi lesbo feministak ospatzen ari dira ere. Ekintzek sarrera librea dute eta ordua eta lekua programan kontsultatu daitezke. Ostiralean, hau da bihar, ramper antzerkia egongo da Antsoaingo antzokian arratsaldeko 9:00 €6 sarrerarekin. Horretaz gain, bihar Superazik taldeak Iruñean Panda Power diskaren aurkezpena egingo du eta larunbatean Tafallan Arkakusoen plazan. Iruñako kontzertua subsuelon izango da 10:00 eta Tafallakoa arratsaldeko 8:00, biak ere sarrera librearekin. Es un fraude bien montado, bien pensado. Es el hombre y su debilidad. La manzana tiene que probar. Bukatzeko, asteburuan larunbat eta igandean Nafarroako mus txapelketako finala ospatuko da Handia hotelean. Sarrera librea izango da eta ordutegiak kontsultatu daitezke. Goazen orain gaurko egunean komunikabide nagusiek bere portaletan zer kontatzen diguten aztertzera. Diario de Navarraren azalerekin hasiko gara, torrak mosoak ikertu eta ez babestuko dituelako hauek haserretu direla azaldu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian Ingalaterran kamio beten irudia ageri da. Bertan 39 emigranteen gorpuak aurkitu dituztela azpimarratuz. Eskuinaldeko albisteekin jarraituz, Nafarroak urtean 3.880 minbizi kasu berri erregistratzen dituela zehaztu du komunikabideak. Bestalde, gobernu foralak Jimenok bere koinatarik kargua ematea justifikatu duela plazaratu dure. Bestetik, Akziona enpresak Ironberriko plantarako aldi baterako 200 langile kontratatuko dituela azalarazi dure. Eta azkenik, 2020ko Espainiarako birak lekun berrien helmuga bat izango duela argitu du egunkariak. Diario de Noticiaseko azalarekin jarraituz, joko eta apustu etxeak frenatzeko udalean eta parlamentuan guztien adostasuna lortu dela nabarmendu du Noticiasek bere titular nagusian. Ezkerraldean berriz, eskuinek txibiteren kontra liburuen gerra berriz ireki dutela salatu du egunkariak. Bestalde, Rozalejoko okupazioak
okupazioagatik akusatutako 22 absolbitu dituztela nabarmendu dure. Argazki nagusian berriz, erorien erraneko atiaren irudia ageri da, gaur Frankoren exhumazioa egingo baita. Beste albistetan osasunak iruzurren epaiketan 2,6 milioi euro eskatu ditu. Bestalde, osasunaren ideologoari buruzko erreportajea aurkeztu du egunkariak ere, klubaren 89. urteurrenean. Bestetik, minbizia kasuak Nafarroan gora egin dutela azpimarratu du Notiziasek. 2018an 3.500 kasu baino gehiago egonda. Azkenik, Gabiria Espainiako minbiziaren kontrako elkartea eta Ada zen Nafarroako urrezko dominarako hautagaiak direla plazaratu du egunkariak. Gara egunkariaren portadarekin orain, enplegua, pentsioak eta eskubideen aldeko grebarako deia egin dutela aldarrikatu du Garak bere titular nagusian, urtarrilerako konbokatuz. Txileko errepresioaren argazki nagusi batekin ireki du ere bere portada egunkariak. Protestetan 18 pertsona hil direla salatuz. Beste albistetan, Sara Majarenasen alabaren erasotzaileari 28 urteko espetxe zigorra ezarri diotela azpimarratu du ere. Zigor Garoren arindutako espetxeratzeari aurre egingo ez diola azaldu du fiskaltzak ere. Bestetik, bakearen artisauek Urkulluren bertsioa faltsua dela leporatu diote. Gainera, Etxegarai Pagazaurtunduaren kritiken aurka plantatu egin dela azpimarratu du egunkariak ere. Eta azkenik, Bartzelonako protestei buruzko kronikaren aurrerapena dakar Gararen azal nagusiak. Berria egunkariaren azalarekin jarraituz, eskubide sozialen gutunak pentsio eta bizitza duinen aldeko grebara ditu duela nabarmendu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Katalunian jaiotako baina Euskal Herrian bizi diren katalanen testigantzak jaso ditu egunkariak, bertako egoeraren iritziak plazaratzeko. Unai Iturriaga kaleratutako azken lanaren berri ematen du berriak berago. Bestalde, absolbitutako presoen kalte ordainei buruzko artikulua aurkeztu du egunkariak ere. Frogarik ez zegoela adierazita, Mari Bellas gaztetxean identifikatutako 22 gazteak absolbitu dituztela azpimarratu du ere berriak. Jarraian, Londres inguruan 39 pertsonen gorpuak kamioi batean aurkitu dituztela plazaratu du. Azkenik, Mesinezizi izar alaba hiltzen saiatzeagatik epaileak 28 urteko kartzela zigorra ezarri diola zehaztu du egunkariak. Euskal Herria irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Mendellorriko jai batzordeak Iruñeko udalaren trabak eta isunak salatu dituela nabarmendu du irratiak bere webguneko titular nagusian. Parlamentuak eta udalak apustu etxeen baimen luzamendua aho batez onartu dutela azpimarratu du ere. Eta azkenik, CHek esako eskuineko hegalean normaltasuna nagusi dela esan duela aipatu du komunikabideak. Oltzako zendeako albisteekin hasiko gara. Ostiral honetan, arratsaldeko 7etan eskupilota jaialdia ospatuko da Ororbian. Ojuela Zanza eta Oio Paskual partidak jokatuko dira. Bestalde, larunbatean, gazte eta helduei zuzendutako En la Perrera antzerkia egongo da Ororbiako kontzejuan. 7:30 hasiko da eta sarrera librea izango da edukiera bete arte. Bukatzeko, hurrengo asteazkenean, Oltzako zendeako udaletxean aurtengo eguberriak antolatzen hasteko lehenengo bilera egingo da arratsaldeko 8etan. Bilera herritar guztiei irekia da eta parte hartzeko deia egiten dute udaletik. Uharteko albisteekin goaz orain. Zaindu guztien eguna dela eta hilerriak zabaltze ordutegi berezia izango du gaurtik aurrera eta azaroaren 3 arte. Goizeko 10etan irekiko da eta arratsaldeko 8 arte egongo da zabalik. Horrela, familiek aukera izango dute bertara joateko eta euren senitartekoen hilobiak txukundu eta edertzeko. Larunbatean bestalde Ezekiel Dagastaldiren Patxi filma egongo da ikusgai arratsaldeko 8etan. Eta igandeko uharteko mendi taldeak Alkurruntz mendira irteera antolatu du. Irteera goizeko 8etan izango da San Juan plazatik eta 5 ordu terdiko eraupena izango du gutxi gora bera mendi hau igotzeko irteerak.
Horretaz gain, Uharte Eski taldeak roller ligako lasterketetan parte hartzen jarraitzen du. Pasaden asteburuan Hernialden izan ziren eta Olga Garziandia, Irati Larramendi, Sarai Etxandi eta Olaia Remirok podiuma lortu zuten. Larunbat honetan Etxarri Aranazen ariko dira. Bukatzeko, emakumeek bere sexualitatearekiko autoezagutza, osasun, autonomia eta ahalduntzea sustatzeko eta hausnartzeko esparrua sortzeko asmoz, azaroaren 8an eta 22an tailerra eskainiko da Ugazten 16 eta 20 urte bitarteko neskentzat. Urriaren 30 arte eman daiteke izena sexualitatea emakumeen begiradatik tailerrean. Noaingo berriekin jarraituko dugu. Loreneak bere ateak itxi ditu denboraldi baterako, gestio berria prestatu bitartean. Udaletxeak fundazio baten bitarteko kudeaketara itzultzea baloratzen du. Helburua beti ere jasangarritasuna bultzatzea izan da. Bestalde, zonaldeko eguneko zentroak ateak ireki ditu 20 erabiltzailerekin. Beriaingo lokala egokitzen 165.000 euro baina gehiago gastatu ziren eta 30 pertsonentzako tokia du. Horretaz gain, bihar gazte eta helduentzat antzerkia eskainiko da arratsaldeko 9:00 Noaingo kulturetxean 10 euroko sarreraren truke. Helburujo konpainiak elkomiko antzezlana taula gaineratuko du. Igandean aldiz, aurrentzat izanen da antzerkia arratsaldeko 6:00. Espasmo Teatrok El Mundo Lirondo antzezlana aurkeztuko du 6 eta 12 urte bitarteko aurrentzat, 3 euroko sarrerarekin. Iruñeako albisteekin bukatuko dugu. Udaletxeak apostu etxeen eta joko aretoen lizentzia emateak etentzeko aukera aztertzea adostu du, hauen erregulazioa tramitatzen den bitartean. 2010-tik hona mota honetako 22 lokal zabaldu dira hiriburuan. Hori dela eta, Sanduzelai, Buztintxuri, Arrotxapea, Mendebaldea eta Txantrea auzoetan auzokideek apustu etxeen aurkako taldeak sortu dituzte eta mobilizazioak antolatzen ari dira. Bestalde, gaur jokatuko da Bertxokabi sariketako finala. 3 bikote arituko dira nor baino nor, txapelaren bila. Aitor Irastortza eta Xabati Jarregi, Ekinez Zapiain eta Josu Sanjurjo eta Irati Majuelo eta Alazne Untxalo arituko dira, 6:30 hasiko da saioa herriko tabernan, Maialen Belarra gai jartzaile dela. Osotara 16 eta 30 urte arteko 18 bertsolari aritu dira sariketan zehar bikoteka. Iruñerriko publikoa, bereziki gazteak, bertsozaletzeko xedea du sariketak. Bertsoa hiriburuko eremu informaletara eramanez. Gaur arratsaldean ere, Iruña hiria nazioarteko 13. poesia lehiaketako sari banaketa izanen da Kondestable jauregian. Horretaz gain, iluntzean udaletxeko fatxada argi gorriz tindatuko da, poliomielitisen aurkako mundu egunean. Horrela, udalak babesa erakutsiko du 5 urtetik berakoek bereziki pairatzen duten gaixotasun hau desagerraraztea helburu duten ekimenen alde. Bestalde, udalak aldaketa digital pertsonalizatuaren aldeko apustua egin du txikizkako merkataritzan Europako kore lankidetza proiektuaren bidez. Eta gaia aldatuz, bihar hasiko dira hiriko arte urbanoko mural handiena margotzen. 800 metro karratu ingurukoa izanen da eta Ermitagaina auzoko Jose Maria Iribarren polikiroldegiaren kanpokaldean egingo da. Gainera, grafiteroen elkargune bihurtuko da igandera arte. Inguruko 14 artista egongo baitira. Horretaz gain, larunbaterako Gaztediaren etxeak beldurrezko arratsaldea programatu du mahai-jokoekin, zuzeneko rol jolasekin edota 2 escape roomekin. Jarduerak 14 eta 30 urte bitarteko gaztei daude zuzenduak. Doainekoak dira eta arratsaldeko 7:00 gaueko 10:00 bitarte iraunen dute. Bukatzeko, udaletxeak antolatuta, azaroan zehar ekintza desberdinak egongo dira turismo bulegoaren bitartez. Bai hemengo eta bai kanpotik datorren jendearentzat. Bisita gidatuak, enigma joko bat, takoneran eta Donejakue bidean inspiratutako kreazioen esposizio bat izanen dira besteak beste. Parlamentuan egon gara, prozeseko sententzia eta Bartzelonan eta Katalunia osoan egondako protesten inguruan galdezka.
Aurrekoan aukera izan genuen zuekin konpartitzeko, izan ere gai librerako tartea eskaintzen diguzue, eta orduko horretan erabaki genuen gure gai librean nahi genuela tratatu prozesaren inguruko sententzia. Orduko horretan salatu egin genuen eta gaur ere bai berdintxo egingo dugu. Salatzea izan ere guretzako proportziotik gaindi dagoen sententzia baita hau ere bai. Hortaz, larri iruditzen zaigu esan genuen, esaten dugu eta esaten jarraituko dugu. Arazo politikoek konponbide politikoa behar dute nahi ala ez nahi. Politika judizializatzen tematzen denak galdua du partida. Eta hori hain zuzen ere da ikusten ari garena. Tematu egin dela Espainia, judizializatzen Katalunian kasua, eta hasi ziren orain 11 urte, hasi zen estatuta zepilatzen eta azkenean egin dutena izan da, bertan bera utzi herri oso baten aldarria. Hori egin dugu salatu, baditugu egunak hori salatzen, baino batera larritu egin gara ikustekin Katalunian osoan eta bereziki Bartzelonan ematen ari den egoerarekin. Esan izan dugu geroa baitek egin behar direla baretu gauzak. Badakigu zaila dela eta injustizia baten aurrean amorrua handia dela. Baina hala ere, momentu oso importantea da hau, ongi aski pentsatu behar da zein den eman beharreko urrengo urratsa, eta adimentsuki jokatu behar da momentuotan. Zaila da esatea, seguro baietz bertan direnek esango dutela, ez dela erreza edo ez dela egiten ahal, egin daiteke, eta batzuek nahi dute Katalunia ikustea zutan, eta ezin zaie eman nahi dutena. Horren esperoan daude hartzeko bestelako neurri excepzionalak. 155 berriz ere martxan jartzeko, eta ezin zaie eskaini nahi dutena. Baretu egin behar da giroa bai ala bai, baina bestetik ere bai, aurrera egin beharra dago aldarriarekin. Erabakitzeko eskubidea dago jokoan, ez bakarrik Kataluniana, gainontzeko guztiona. Importantea da hori defendatzea, baina defendatzea politikoki. Badakigu, entzun izan dugu egunotan Sánchez, presidentea esaten elkarrizketa gailenduko duela, eta hitz egiteko prest dagoela, baina batera ikusi dugu soilik hitz egiten batzuekin, kanpoan utzita honetan eragile nagusiak diren hoiek, eta ikusi dugu nola generalitatetik salatu duten ez dela telefonoan bestaldean jartzen. Ez da posible. Bada soluzioak eta konponbideak bilatzeko garaia. Eta hoiek bilatzeko asmoa benetakoa bada, jarri beharra dago mahaian, honetan eskua hartzen duten guztiekin. Eta hoiek dira jakina katalanak. Eta batera, estatua osatzen dugun gainontzeko nazio eta herritarrak. Denak jarri behar gara mai berberaren inguruan. Ezin da elkarrizketatik kanpo utzi inor. Konponbidea zein den inork ez daki, baina guk uste dugu konponbidea bilatze aldera ezinbesteko urratsak eman behar direla. Eta urratz horiek besteak beste, esan dudan bezala, mai baten inguruan denak jarri eta politikoki hitz egin. Eta kontu politiko bati, kasunetan arazo edo liskar politiko bati, konponbide politikoa eman. Hortaz, soluzioa, desde logo badakigu zein ez den soluzioa. Ikusi izan dugu, aukera izan dugu denok, mundu mailan ere bai, ikusteko nolatan 155 ez den soluzioa. Ikusi izan dugu denok ere bai, elkarrizketarako bidea istea nola ez den soluzioa. Ikusi dugu errepresioa ez dela soluzioa. Hortaz, zeintzuk ez diren soluzioak edo konponbiderako bideak argi daukagu. Jorratu daitezen besteak. Jorratu behar dute elkarrizketa benetakoa behar denekin. Jorratu behar da politikan zabaltzen hainbat ate, arazo politikoak agenda politikoan sartzen eta hoiek foro politikoetan eztabaidatzen eta politikoen artean konponbide politikoak bilatzen. Hori gogotik ez da egin, oraindik edo behintzat geroa bairena buruz ez da egin. Uste dugu
elkar ulertzeko garaia ere badela, eta beharrezkoa dela, honetaz guztiaz hitz egin. Inoiz bakoitza bere kabuz, edo bakoitza bere publikoari begira, baizik eta denon artean, eta arazoa mahai gainean jarri, eta zein den ongi aztertu, eta orduan agertuko dira zeintzuk izan daitezken konponbideak. Bagaude hauteskunde berri batzuen atarian, eta hori somatzen da ere bai. Giroa egindan hasi hainbeste, seguru aski horrengatik ere bai, eta EPEA hauteskundek jarri dute baita ere. Horrelako arazoek edo arazoei ezin zaie epe jakin bat jarri. Eman behartzaiek konponbiderako beharrezkoa den denbora guztia. Gaizki gabiltza, baldin eta nahi baldin badugu hau konpondu, kako txartean, azaroaren 10 baino lehen. Batzuek eskatzen dute, behingoz ja sartzea indarraz Katalunian eta egoera kontrolatzea, eskuinak argi dauka zein den bidea, errepresioarena, eta guretzako jakina ez da konponbidea. Eta dena presaz egin nahi dute gainera, hauteskundeak direla eta. Pedro Sánchez ere bai ziurrenera ari da bere kalkulo elektorala egiten, eta hori ere bai larria da. Nik uste dut horrelako kontu bat kalkulo elektoralaz kanpo gelditu behar dela, eta aratago joan behar dugula, edo gai izan behar dugula aratago joaten. Katalunian gertatzen ari dena, erabakitzeko eskubidean inguruan Espainian ematen ari den aldarrikapena eta ematen ari den prozesua, horrek behar du denbora, eta egin behar zaio dedikatu denbora, behar adina denbora, eta ezin dugu lotu hauteskunde kanpainatara. Hori eginez gero, okertzen ari gara, akatsa litzateke eta berriz ere atzera pausoa litzateke. Badira gauzak, legealdietatik aratago eta hauteskundetatik aratago joan behar direnak nahi ala ez nahi. Eta estatuan zer nolako eredu politikoa behar den ezarri. Aintzat hartzeko gu guztion nahi eta grinak eta aldarriak. Errespetatzea aldera, hiritar oron eskubideak, horrek, nahi ala ez nahi, gelditu behar du agenda elektoraletatik kanpo. Bestela, okertuko gara eta aurrera baino atzera egingo dugu. Agerikoa da, azaroaren 10 data hori, hauteskunde orokorren data horrek baduela eragina ere bai nafar politikan. Ikusten ari gara egunotan hainbat tertuliatan, hainbat komunikabidetan, baina baita ere hemen Nafarroako parlamentuan barruan nola horrek, estatuan gertatzen ari den guzti horrek baduen eragina gu guztiongan ere bai. Argi eduki behar dugu, zein den gure papera politikan, desde logo guk geroa bain argi daukagu. Nafarroa aurrera eramaten indarrak batzen egiten dugu lana egunez egun. Baina Nafarroak aurrera egin behar badu, nahi o ez nahi, Madrilek, kasu honetan Espainiar estatuak, errespetatu egin behar du Nafarroa. Eta ari gara ikusten, azaroaren 10 ailegatu ala, gero eta hurbilago dagola, ari gara ikusten nola badiren zenbait indar, Nafarroa erabiltzen ari direnak. Oso modu kaskarrean, oso modu traketxean, eta oso modu itxusian. Hori salatu egin izan dugu. Nafarroa subjektu dela esan izan dugu beti. Eta Nafarrok badugula gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea eta horri ez diogula uko eginen. Hori bera Madrilen aldarrikatzea importantea da. Izan ere, han estatuko gobernu inguru horretan erabakitzen baitira, nahi edo ez nahi, Nafarroan gan eta Nafarroan gan eragina duten hainbat politika eta hainbat neurri. Hortaz, importantea da, hemen aldarrikatzen dugun gauza bera, Madrilen ere aldarrikatzea eta Nafarroa behar bezala ordezkatzeaz gainera behar bezala defendatzea. Gaur zeroa oso lainotsu edo estalita egongo da, arratsaldean eta gauean lainoak gutxitu egingo dira.
Euria baretuz joango da eta atertzera egingo du. Mendebal osagaiko haize ahul-bizia ibiliko da eta arratsaldean ipar-mendebala nagusituko da. Temperaturan aldaketarik ez. Ostiral goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Goizaldean eta goizan goiz zerua lainotxo egongo da. Ondotik oskarbi geratuko da. Hego-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak nabarmen igoko dira. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuei paso emanen diogu lehen esan bezala Superazid taldeko kideak etorri dira bere azken lana aurkeztera. Esan bezala, Eneko eta Xabi etorri dira gaur gurera, haiek Superazid taldearen kideak dira eta disko berria aurkeztuko dute. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean, bai. Arratsaldean. Zer moduz? Ongi, oso gustara. Diska berria ja eskuen artean? Hori da. Hemen hori. Ostiralean eta larunbatean egingo ditugu diska honen bi aurkezpenak, pasa dugu uda osoa eta uda aurretik bai prestatzen eta bai grabatzen, eta azkenean lan horren fruitua hemen izango dugu. Eta ostirale eta larunbateko aurkezteko irrikita, hori da. Iago gotxu. Bihar Iruñean, ez? Subsuela? Eta larunbatean Tafaian. Hori da. Arkakusoen plazan. Arkakusoen plazan, hori da. Feriak direla eta bai. Tafaiako feria dira. Eta bietan sarrera librea izango da. Hori da, bai. Ez dago aitzakirik. Eta nola sortu zen Superazid taldea? Egia esan, taldeko hiruk beste talde batetan jotzen genuen, funkideak taldean. Eta bertan, funky musika bertsoak egin genituen. Bertan, nik, nitaz aparte, Diego, beslari eta gitar jotzaileak, eta Pablo, basu jotzaileak jotzen zuen ere bai. Eta, amabe ginen talde horretan, oso ongi zegoen, baina, azkenean, zaila zen, ongi kudeatzea, eta, azkenean, desegitzen, ez? Beti erlazionarekin, baina, taldea, desegin zen. Erlaziona mantendu genuenez, Diegok abesti batzuk sortu zituen, pixkat, talde horretan egiten genuen estilokoak, eta orduan, nirekin eta Pablorekin harrematen jarri zen, beste talde bat sortzeko. Orduan gero, Hector saxofoi jotzailearekin eta Xabirekin harremanetan jarri ginen, eta taldea martxan hasi zen, ez? Diego eta biok gara kuadrilla berekoak, Tafaiako gara biok, eta lehenik ere beste talde batzuk izan ditugu, rock inguruko musika jorratzen genuen, baina nahi genuen ere pixkat aldaketa bat, ez? Ni Diegorekin hitz egiten nuenean, pixkat nahi genuen estilo desberdinak jorratu, ez? Batez ere, publikoari dantzarazi zen gure helburua, bai. Publikoak ez du dantzarik egiten. Hemen Euskal Herrian ez da asko dantzatzen, ez? Taldeak dira oso rockeroak eta oso kaineroak, eta uste genuen hortik pasa ginela, ez? Eta, beste formatutan pentsatu genuen, eta aukera ezin jogea, jende honekin, haizeak bilatuz, eta... Ze estilo da zuena? Funky disko jorratzen du, esan daiteke hori dela laburpena, baina...
Ia estilo guztiek ez, agertzen dira, diskoan zehar agertzen dira, tantatxoak denetatik dago. Bai, azkenean, musika talde desberdinetan jo izan dugu, Xabi dio bezala, berak rock taldeetan. Nik batez ere, musika klasiko munduan ibili naiz, orkestra sinfonikoetan bandetan, orduan, egia esan bost taldekideen artean, denetarik egin dugu, ez, orduan, hau izan da pixkat, guztiak uztartzeko, puntu eman komun bat edo. Musika klasikotik ona pasatzera aldaketa? Bueno, baina azkenean musika da ez, nire ustez. Musika ona egitea da interesgarria. Estiloa azkenean, gustokoago izan dezakezu bat, ala beste bat, baina interesgarrienean nire ustez da balik eta musikarik onena ez egitea. Eta abestiak sortzeko orduan nola egiten duzue? Ze azken finean 5 kideak oso musikariak zarete, ez? Eta ados jartzeko edo nork konposatzen ditu eta nork jartzen ditu letrak? Bueno, ados jartzeko zaila izaten da, baina lortzen dugu, zaila nola, azkenean lortzen dugu. Bueno, hitzak Diegok egiten ditu, ez, abeslari eta gitar jotzaile hori beti, eta gero, musikaren sortzaile nagusia berara ere bai. Askotan lan egiten dugu, batek ideia musikal bat du eta hori garatzen saiatzen gara, beste askotan agian batek ekartzen du ideiaia garatuago bat, ez agian abesteaia itxiagoa, eta horren inguruan lan egiten dugu. Gero entsaiotan beti sortzen da, nik hau aldatuko nuke, nik hau aldatuko nuke. Egiturak aldatu eta haizeak sartu, non sartu, non ez, eta nire partez baterian bizkat erritmoki aberastu edo txukundu, eraikatzen du ideia, baina gero moldeatu behar da pixka bat, ez? Eta bosten artean egiten duguna gero ensaiotan, eta Fredirekin ere egin duguna grabatzeko orduan, diska grabatzeko, berak ere lagundu digu hortan. Gure ideiak batu genituen, eta ideia batzuk atera ziren, bestiak geratu ziren era batera, baina berarekin berak ere begiak ireki dizkigu zenbait kantetan, zen guretzako oso polita zen jotzeko, baina gero entzuteko publikoaren gan ere pentsatu behar da pixka. Kanpoko iritzi bat, ez? Kanpoko iritzia oso ongitorri zaigu, kasu hartan. Fredi Pela ez, gure diska grabatzen aritu dena eta baita ere ekoizpen lanetan ibili dena, bere estudioan grabatu dugu hor, Beasainen, Portxoko estudioan. Eta, kontzertuak ere eman izan dituzue. Ez aurten, baina pasaren urtean, ez? Aurten egin izan ditugu Burlatan, Ekainan, baina diskarekin izugarrizko lan izan dugu orduan gutxiago egin ditugu, guzti hau pasatzean egingo ditugu gehiago, baina niaz, zenbat kontzertu baino gehiago egin dituen. Eta ze publiko mota gerturatzen zen gehien? Badagorrela ez dakit perfil konkreturen bat? Ez. Kuriosoa da zen... Denetarik ez. Denetatik da agertzen da kontzertuetara, bai. Denek esaten digute, bai gazteek eta helduagoak ere dinak, esaten dute gustoko dutela musika mota eta... Beraz, kritika positiboak. Bai, edo agian negatiboak ondira eta aztu ditugu, baina orokorrean positiboak. Gertatzen zaigun askotan izan da joan kontzertuetara eta jendea harritu izana zen. Estilo hau ez da asko ikusten hemendik. Jaietako kontzertuetan eta txotnetan eta inguru hortan ez da holako musikarik entzuten, orduan eskertzen dutela esaten dute. Nei behin baino gehiagotan hola esan didate bai. Eta lortzen duzue zuen helburua, hau da publikoa dantzan jartzea? Lortzen dugu, bai. Ez denak, baina lortzen dugu, bai. Jendea mugitzea eta batez ere gurekin parte hartzea, ez? Saiatzen gara, Bai, zuzenekoetan ere ditugu jolasak, ez? Parte hartzen, behartzen dugu publikoa parte hartzera, bai. Adibidez edo ze modutan? Esaldi desberdinekin, planteatzen diegu esaldi batzu, beraiek guk markatzen dugunean esan badituzte esaldi horiek, guk ere dantza egiten dugu, kanten bitartean, eta saiatzen gara beraien gan pixkat inziditzen. Bai, lelo bat daukagu, hori da Panda Powerra. Eta saiatzen gara, jendeak esatea, Panda Powerra gustoko dut. Hasten gara, musikaren bitartez,
guk jotzen dugu eta besten dugu eta saiatzen gara beraiek erantzutea, ez? Panda Power da diskaren izenburua, Bai. Eta kontzertu osoan zeharko da lema. Etengabeko, bai. Eta zer esan nahi du, zergatik Panda Power? Bauda, bueno, oinarritu ginen, Bansky margolari, artista britainiarraren marrazki batetan, ez? Eta bertan, panda bat agertzen da, eta horren leloa da, izan zaitez panda bezala, beltza da, zuria da eta asiatarra da. Onda, arraztakeriaren kontrako, marrazki bat, mezu bat, bai. Eta, bueno, gu ados gaude mezu horrekin, baina horretaz gain, uste dut, gure taldearen izaera oso ongi islatzen duela ez azkenean. Esan dugun bezala, musika mundu desberdinetatik gatoz, eta azkenean bakoitzak bere belztasunak, bere zuritasunak eta bere asiatartasunak ekartzen ditu, eta azkenean, bueno, eta horrek eragiten du, denok panda bakar batek bezala funtzionatzea, ez. Eta Superacid izena, lehen ez dut galdetu ere, zergatik da izena? Bueno, ez dakit izena, bat egiten du dantzaraztearen kontu horrekin, ez? Osea, publikoari nahi dugu azidoa beti pentsatu dugu musikaren, gure musikaren islada dela ere. Ez dakit nahi ezan hori, baina azido mundua esan nahi du hasiera baten ere genuen pandaren itxura gertzen zen, baina fondoa zen tripi batena, bai. Tripi azido batena, orduan hortik dator pixkat ideia, izenaren ideia dator hortik. Baina da dantza araziarena eta musika pixkat azterera, ez dakit, bai. Erreakzio bat, ez? Sortzeko jendearen gara. Bai, alako zerbait. Eta kolore oso biziak erabiltzen ditugu, argi dagoenez, bai. Eta baduzu horrela talderen bat inspiratzeko orduan, edo zuen estilo antzekoa lantzen duen talderen bat, edo? Bai, historikoak, badago Tower of Power, Earth, Wind and Fire, bereraz dakin norbait baldin badago, barkatu. Eta gero, bilago, Fundación Toni Manero, Ofunquillo, bai, hemen inguruan, badaude taldeak ere bai, gutxi, baina Azido C egon zen garai batetan, ez jarri zuten, hemen ere badago Komando Funk, Iruñan, bai. Badago entzuteko, taldeak badago, bai. Eta diska honetan zenbat kantu egongo dira diska berri honetan? 10 kantu. 10 kantu, eta bat euskaraz, ez? Bat euskaraz. Zuzenekoetan beste bat jotzen dugu ere bai euskaraz, baina grabatu dugu bat. Eta gero zuen aktuazioak ez dira oso informalak eta mugituak bezala, hori nahi eta bilatuta, ez? Divertigarria izatea. Baina, divertigarria, serioa alde batean, baina serioa aurpegi serioa baizik eta, guk gure lana egiten saiatzen gara, kalitatezko kontzertu bat ematea, baina batez ere jendeak ongi pasatzea, ez? Jendeak ongi pasatzen badugu, guk ikusten dugu eta guk ere ongi pasatzen dugu, ez? Baina agian, ikusita ez, zuek eszenatokian gero kontrastatzen du pixka bat, ze letrak berez nahiko serioak, kritikak dira gehienak, Gehienak, bai. Bu bilatzen musikalde batetik izatea oso mugitua, baina ez genuen astu nahi, letren aldetik, jorratu bat genuen gaur egungo egoera, ez? Nahiko latza dela. Eta Diego gainera letrak egiterakoan ere kritikoa da. Eta guk ere ados gaude horrekin, berak planteatzen ditu temak eta ez da bere burutik ateatzen bakarrik, berak komentatzen du, zertan nahi dugun hitzekin, beti komentatu izan dugu. Baina beharrezkoa ikusi dugula. Hori badaukagu batez ere kanta bat oso positiboa dela, eta ere esan dugun bezala Panda Powerra dabil kanta guztietan agertzen da. Kanta ere kritikoa baldin bada ere, badauka bere kutsu positiboa, ez? Beti sartzen dugu... Itxaropena beti dago, bai. Eta bideoklipak ere badituzue pare bat, ez? Bai, diskonetarako, bideoklip bat etera dugu, Sus Manzanas, eta gero, diska hau grabatu baino lehen, beste 3 kanta grabatu genituen hemen Estudioskan, Alberto Porresekin,
Eta, bueno, grabaketa horretako abesti baten, bideoklip bat egin genuen, estudian bertako irudiekin. Beraz, orain azkeneko diskoan profesionalagoa, edo, bueno, esan dut, beste motatako bideoklipa, bi dantzari eta dantzari eta aktoren papera, eta gero gu agertzen gara, baina historia baten inguruan agertzen gara gu. Jotzen ez gara asko agertzen. Intentzioa zen hori positibismo hori agertzea, eta batez ere letraren inguruko historia hori ere susmatzea bideoklipan zehar. Eta diska berri hau non eskuratu helko da? Oraingoz ostiralean Subsuelo, eta gero... Larunbatean Tafaian. Eta gero salgai jarriko duzu? Banatuko dugu taberna puntu desberdinetan. Iruñan eta Tafaian hasteko, baina oraingoz ez dugu erabaki Iruñan adibidez non jarri. Iragarriko dugu. Momentuz lan handia izan dugu guztiok martxan jartzen, baina horretan ari gara. Eta etorkizunera begira ere kontzertu gehiago egingo dituzu, ez? Bai, hau egin eta gero, noski. Ditugu batzuk, ez ditugu plazaratu, baina egonen dira gehiago. Eta jarraituko duzue abesti berriak sortzen? Hori da, bai. Estilo beraren barruan, ala baduzue pentsatuta igual zerbait desberdina egitea? Oinarria hau izango da, ez disko eta funky, azkenean nortasun bat mantendu behar dugu, ez? Horrek ez duzan nahi, beste guztiak zehazki estilo, zehatz berdin batetan egin behar direnik, baina pentsatzen dugula, mantendu behar dugula. Disko honetan, amarretatik, laburpena izan daiteke funkia eta diskoa dela, baina ere badago kanta bat dela balkanikoa, eta beste bat dela jotzen dela bizkal rap mundura, eta desberdintasun horiek ere agertzen dira diskantzean. Ez gara funkira eta diskora izten, denetatik joratzen dugu. Eta zer nolako harrera espero duzu izango duela diska berri honek? Oraingoz, atzo zintzilikatu, asteartean jarri genuen bideoklipa. Asteartean jarri genuen bideoklipa eta harrera oso ona izan ari da. Espero baina... Espero baina nobea eta elkarrizketak eta telebistan ere agertu da eta... Beraz, ea bihar eta etziko kontzertuak ere jende asko gerturatzen den, espero dugu, Ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, ala bestela jendea gonbidatu, etortzera Subsuelora, ostiralean, ondo pasatzera, dantza daiteko gogoaki, eta Panda Power. Hori da. Gero, eskertu nahi dugu ere, diskan parte hartu duen jendea, Josena Markorena trompeta jotzailea, Silvia Perez eta nire Arbiti abeslariak, eta gero Fredi Pelaez bera teklatuekin eta akordeoia ere jo du abesti batetan. Eta grabatu dugu dena eta aguantatu gaitu. Eta gero bideoklipan parte hartzen dute Esti Garzia eta Karol... Esti eta Karol asko eskertzen diogu diskan parte, bideoklipan parte arte izan. Orain jarriko dugu atera duzuen azken bideoklipa, Sus Manzanas, ez da? Sus Manzanas, hori da. Baina gustatzen zaien ikuslei. Espero dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Un fraude bien montado, bien pensado. Es el hombre y su debilidad. La manzana tiene que probar. Es un juego, no jugamos todos, unos pocos.
manzanas vas a necesitar. No hay felicidad, no, no, sin libertad. Falso bienestar, ellos te dan. No quiero comprar, no, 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 su necesidad. Voy a adorar su mundo material. Somos presos en sus jaulas, atrapados. Amar objetos llenos de cosas sin sentimiento. Quítame el disfraz para respirar. Quiero escapar de esta realidad, comer veneno, sentirme lleno y al mismo tiempo estar vacío. Estoy contento con mi lamento, la tentación, mi rendición. No hay felicidad, no, no, sin libertad. Falso bienestar, ellos te dan. No quiero comprar, no, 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 su necesidad. No voy a adorar su mundo material. No hay felicidad, no, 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 sin libertad. Falso bienestar, ellos te dan. No quiero comprar, no, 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 su necesidad. No, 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 no. No hay felicidad, no, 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 sin libertad. Amaitutzat emango dugu gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik. Orain, Nafarro Oinezeko 3. eta 4. guneko irudiekin utziko zaituztegu bertan egindako erreportajeekin. Mila esker eta bihar arte.